ziurrenik Europatik pentsa ezina zen horrelako albiste batekin esnatzea gaur, nahiz eta Brexita ere pentsa ezina zitzaigun eta oraingoan ikusi dugun, bueno, alderdi demokratak guretzako zentzudunena iruditu harren, ez duela lortu bere garaian Obamak mobilizatzen zituen boto emaileak mugitzea, ez? Eta bereziki beltzak etxean geratu direla oraingoan eta zuriak joan direla neurri handi batean boto ematean. Bai, eta hor egon da pixka bat boto isil bat, ez? Brexitarekin ikusi genuen bezala, bueno, benetan esaten ez du nazer egingo duen eta boto ematea jundana, ez? Haserre dagoena ere, pixka bat egoerarekin, eta hori erreakzio hori pasada, ez? Egia da, erreakzio hori ez dela oraingo gauza izan bakarrik, horre likatuz joan dira errepublikanoak, ez? Horre ezkarien ganberan, eta senatuan ikusi dugu, nola Obamak proposatzen zituen gauza guztien kontra egiten zuen, eta hor egon da urtetako pixka bat bilakaera bat gorpuztu dena Trumpekin, ez da? Bai, horre gehitzen zaio, gizartean ere, nazionalismo zuria ere desienduko indarra hartzen joan dela azkenen urtetan, eta beraz, Trumpekin ez da ezer hasi orain, behar bada Trump da, duela urte batzuetatik forma hartzen ari zen joera baten, gorputza, ez, nola baita. Eta horrei gehitzen zaio Hillary Clintonek ere ez duela asmatu batez ere gutxiengoak motibatzen, ez? Bere mezua edo demokraten mezua azkenen urteetan haiei zuzenduta zegoen nagusiki, beltzei eta latinoei, etorkinen komunitateei, eta oraingoan oro harretxean gelditu dira, salbu espen bakarra behar bada latinoak izan da, oraingoan beste tamaino gehiago mobilizatu direlako. Hillary Clinton ere ezaguna da jendearentzat, badaki zer egin duen eta zer ordezkatzen duen, eta ez da bereziki gutxiengo hoien ordezkari, jendeak ez du sentitzen ordezkari, ez? Hori da, eta baita ere oro har alderdi demokrata bozkatu izan duten sektore ezkertiarrenak ere nahiko uzkurra agertu dira Hillary Clintonekin. Eta horri gehitu behar zaio, latinoen komunitatean mobilizatzeak ez duela derrigorrez ekarri demokraten alde bozkatzeaz, latinoen barruan ere badago sektore oso handi bat, legezko egoeran daudenak, eta bereziki hegoalde eta Florida inguruko Bai, dirua egin dutenak, eta pixkat etorkina ez dutena bere pareko edo ez dutenak beraiek bezala ikusi nahi. Hori da, eta horrek esplikatzen du besteak beste zergatik Floridan ere Trumpek irabazi duen. Eta mendik aurrera zer, pixka eta panorama beltza ematen du egongo da, batez ere ordezkarien ganbera eta senatua ere bere ganatu dutelako eta hor oposiziorik ez dutelako egiko nahi dutena egiteko, hori nahi dutena ez egiteko. Eta, bueno, hemendik bi urtera ikusi beharko da pixka eta esamina egiten diotenean, hauteskundeak daudenean berriz ere, nola egiten egin gauzak, ez? Bai, espero izateko da, seguruenik, alderdi errepublikanoak berak egingo diola oposizio minimo bat Trumpi edo Trump ez dela izango erabat erabakigarria kongresuak erabakitzen dituen gauza askotan. Hor dauden alderdi errepublikanoko kideak normalean bera baino nola dituko diogu, moderatu xeagoak. Obamarekin erradikalak izan dian horiek, izango dira Trumpentzat moderatuak. Seguruenik bai, eta saiatuko dira presidentea bera ere kontrolatzen, eta pixkat gehiago bideratzen alderdiak nahi duen etikan kampainan egin duena baino. Hori baino gehiago, niri kezkagarrien iruditzen zaidana da Trumpen formek, kanpainan egin beste zarata sortu dutenek, bere hitz egiteko moduek eta adierazpen xenofobo eta misogino guzti hauek orain legitimitate handiagoa lortuko dutela daukan proiektzio publikoaren gatik eta daukan postuaren gatik. Estatu batuarrek esan dugu leheno ere nazionalismo zuri hori indartzen ari dela. Orduan, horiek ikusten baldin badute, beraien presidenteak esan dezakela, etorkinak bortxatzaileak direla eta emakumeak nahi eran erabili daitezkela, zer ez dute esango kalean, zer ez dute egingo, hori da. Nik arrisku handiena hor ikusten dut, eta horren adibide garbiena da zeintzuk izan diren postu diren lehenengoak, ez? Hemen Europan bertan eskuin muturreko... Andrea eta... Hori da.